Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Jonan Aregaña, elikagaien klusterraren zuzendaria da bera, eguerdion, ongetorri. Bai, eguerdion. Azken hilabeteotan agerikoa da, erosketa saskiak izan duen goraka da, prezioan. Zein da hurrengo hilabetetarako aurrikuspena? Ez dakit. Erantzuna ez dakit, da ez dakigu. Ez jakin horrek kate osoan eragina dauka, ezta? Eta danok dauz ikusten egia zer gertatuko den, edo nondik nora joango diren gauzak, eta ez dakigu. Egiz izateko, Putinen buruan egongo bete da, erantzuna ez dakit. Zergaitik igo da hainbeste erosketa saskiaren prezioa? Igeztik ja ikusten genuen, energiaren prezio eta goraka zijoala. Eta, gerrakin, dana egin da lurrera joan, ezta? Orduen, atzean dagoena da energiaren garestitasun hori, gazaren prezioa, eta horrek, eragin handia dauka beste negozio guztietan, ezta? Lehen sektoreari begiratuz, energiak prezio altoa izateak, ongarriak egiteko behar den energia, garestitu indanez, ongarriak garestiagoa dira. Kasu askotan, ez dira rentableak ongarriak egiten dituzten enpresentzako martxan egotea, orduan sarratu egin dabe batzuk, beraz, demanda mantentzen da eta oferta gutxitzen da, orduan prezioak goraka doaz, ezta? Eta dana doa goraka. Horrek badako kriston eragina pentsuetan eta kate osoko prozesu guztietan, ezta? Orduan, nik betxe dut energiaren kostua dagoela horren atzian. Baita ere antzeman izan da, ikuspein kostuaren da eta salmenta prezioaren artean aldea egon badagoela, ez? Hori ekiditeko tresnarik alda? Elikadoren katea oso koipestuta dago. Ikusi dugu, pandemia garaian ere nola funtzionate duen, sektore esentzial bat izan zen, eta beraz, gauzak txarto doazenean sektorea ez da ondoratzen. Eta gauzak ondo doazenean ez da aberazten, ezta? Orduan, hori ekiditzeko edo hori hobetzeko zer egin dezakegu, prozesu guztietako zatiak ikusi eta behar bada balorea gehitzen ez duen zati hori kentzea edo murruztea, edo kateak laburragoak izatea. Prozesu guztian, balorea gehitzen bazaio, kostuak gora doaz. Eta bertan ekoizten dena ere izan daiteke aukera bat prezioan aldaketak emateko? Kontutan euki behar duguna da, berton ekoizten diran produktua, behar bada beste prezio bat euki behar dutela, ezta? Dana ez da prezioa. Kanpotik etortzen dira, produktu merkeagoak, baina ez dakiguan nola ekoiztu diren, sozialki nola egon dira mantolatuta eta guzti hori. Hemen eskatzen diren gauza guztiak kalitate aldetik, langileen aldetik, eta ez dakit, kostuak gehiagoa da, ez da, orduan, bai ikusi dena pandemia sasoian, bertoko produktuak konsumitzeko joera gehiago dagoela, ez da. Baina kontutan euki behar dugu hori, prezioa, merkatuan egon behar dago prezioa, baina behar bada ezberdin izango da. Horrekin lotuta datu bat ere, bertan kontsumitzen ditugun elikagaien, 10% produzitzen direla hemen bertan. Beraz, elikadura buru jabetza izateko, zein puntutan gaudela esango zen nuke? Kontutan euki behar dugu non bizi garan, ez da, zelako lehen sektorea daukagun, eta nolakoa dan gure herrialdea, ez da, orduan, ez dauzkagu ekoizpen handiak. Estatuko besteleko batzuetan, bai badagoz, ez da, eta behar bada, pasan astean egon ditzen beste mai inguru batetan, eta esaten zen, estatu mailan, 89% ekoiztu aldala, behar dan demandaren 89%. Baina hemen, ikusita nola antolatuta gauden, nolakoa direzen ekoizpena, ez dut uste, bide bat hau, eta landu beharko zen, baina oso zaila da. Ikusi behar dugu bai, kontsumoa oso anitza dela, elikadura mundua oso produktu asko dago zela, eta nahi badugu jasangarriak izatea, eta osasungarriak izatea, eta aukera asko izatea, hor murruzten da gure aukera, ez da? Nola lehiatu daiteke orduan eredu intentzioarekin?
Eredu ezberdinak dira, eta orduan, ganea konsumitzailea ez denez bat eta bakarra, eta egunean zea, kontsumoko momentu ezberdinak daudenez, konsumitzaileak ez erabakiko dau, zer nahi duen konsumitu momentu bakoitzean, ez da? Orduan, egon aldira, momentu batzuk, eguneroko produktuetan, behar bada, presioak pisukiz egokiko dau bere erabakietan, edo beste momentu batzuetan, bertoko produktuak, kalitatezko produktuak, edo beste balore bat duten produktuak konsumitzeko preste gongo liateke, ez da, beste presio bat ordainduta. Orduan, oso komplexua da. Kalitatean egongo litzateke gakoa orduan. Gure gakoa, gure kompromisoa hor da. Guk beti izaten dugu, sektore bezala ezin dugu espresioan, ez volumenan ez da gure lehia, ez da. Orduan, egin behar duguna da, balorea gehitu, berrikuntza egin, bertoko produktuei balore gehiago eman, eta bebai, nola saltzen dugu zen, ez da. Ezagumendu hori edo marketing aldetik zelan konsumitzaileari esan bertoko produktuak nola ekoizten diren, da ez dela bakarrik persioa, ez da, zer daukan guzti horrek atzean. Ekologikoa da etorkizuna? Parte baten bai, jasangarria, ekologikoa bakarrik genuke esango. Ze batzitan, esaten dugu bai, ez produktu ekologikoa da, eta dator Sudafrikatik. Hori ez da jasangarria. Ekologikoa izango da, ekoizpen bainatik, baina ez da jasangarria. Beraz, begirada zabalago batetan sartu beharko ziren produktu. Bertokoa bada eta ekologikoa bada, bai, hobeto. Eta kilometro zeroko ekoizpen horren argazkia zein da, gurean? Badago aukera, eta baina ez bakarrik ekoizleen aldetik, baita ere hori eraldatzen duten enpresen aldetik. Sarritan ez da produktua karakterra ematen diona. Ez dakit, berton egiten bada, bertoko prozesuekin, bertoko jenteekin, eta horrek aberastasuna ekartzen dago bai, ez da, herrialdearen txako. Beraz, gure ikuspuntua da, bertoko produktua kilometro zero, ez bakarrik berton ekoiztua, berton egina be bai. Bertoko produktu horiek, jatorri deitura, Eusko Labelaka, produktu horiek, nola saltzen dira kanpoan? Ondo saltzen dira? Labeleko produktuak oso ezagunak dira Euskal Herri mailan. Eta berton bai badaukala marka horrek indarrazko. Hemetik kanpora, beste marka batzutauz, bakotxak berea jabotzen daue bai, orduan ez da hain ezaguna kanpora begiratuz. Behar da, beste marka bat, edo beste izen baten azpian egin beharko ziren kanporatzeko lan horrek ez da. Lehen aipatzen zenuen jasangarritasunean dagoela gakoa, eta gaur egun supermerkatu edo zen supermerkatura joaterakoan denboraldikoak ez diren hainbat eta hainbat produktu ikustera eta erostera ere ohitu gara. Bertan aldaketa ere eman beharko da? Bai, azkenean konsumitzailea bezala. Azkenean zer nahi dugu, beti egotea zagarfugiak, tamaina batetakoak eta hori ezinezkoa da. Eta badakitz, elikatik eta gobernutik lan asko egiten dela sasoiko produktuak konsumitzeko. Zeganera, sasoiko produktuak dira konsumitzeko momenturik hoberenean daudenean. Bai arrainak, zein barazkiak, zein frutak, zein edozein produktu. Orduan, bai egon beharko zen, konsumitzailearekiko begirada bat, ez da, lagundu, ez dela produktuak bere sasoia daukatela, eta sasoi bakotxean sasoiko produktuak konsumitu beharko zirela, ez da. Baina baldak zintzuk diren sasoiko produktu horiek? Nik ez dakit, bakotxak jakingo da, baina bai ari dela egiten lan asko, elikatik badakit daudela olako gauzak egiten, esateko konsumitzailea jakin dezan zein dan sasoiko produktu, ez da. Ez dakit, igual, behar bat dendan bertan edo saltzen dauenak, igual bere satia egin beharko zuen, erakusteko zeintzut diren, edo gomendio batekin, edo bata edo beste, edo badagotik nondik ibili. Eziketaz ere hitz egin daiteke, ez? Bai.